Egun pozgarria dugu gaurkoa. Erraustegi planta, behin betikoz bertan bera uzteko, lehen urrats erabakigarria eman dugulako. GHK-ak, Zubietako errauste plantaren lanen exekuzioa etetea erabaki du. Eusko Jaurlaritzak agindutako ingurumen arauak betetzen ez dituelako. Horrela erabaki du gaur, GHK-a sauko administrazio kontseiluak, eta hala jakinarazi dio, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko batzar nagusiari, eta baita Eusko Jaurlaritzari ere. Lanen kontratuaren exekuzioa eteteko arrazoiak, juridiko-teknikoak dira. Errauskailuaren egitasmoak, orain artean egin duen bidean, irregulartasunak eta lege urraketak izan ditu, eta horren bestez ez du legea betetzen hainbat eremutan. Lege urraketa nagusia hurrengoa da. Eusko Jaurlaritzak errauskailuaren proiektua gauzatu alizateko, ingurumen baimen bateratuaren bitartez jarritako baldintzak ez dituela betetzen obraren lizitazio dokumentuak. Errauskailuari eskatzen dizkion baldintzak eta Eusko Jaurlaritzak agindutakoak ez datoz bat. Funtsezko aldaketak behartu dira dokumentu batetik bestera. Ingurumen baldintzak aldatu egin dira. Eta beraz, egitasmoak ez ditu ingurugiro arau eta aginduak betetzen. Hiru dira nagusiki, obraren lizitazioaren xedeak urratzen dituen baldintzak. Lehenengoa, errauste plantan zaborra erre eta gero, geratzen diren hondakin kutsakorrak tratatzeko azpiegitura proiektutik kanpo uztea. Eta beraz, hondakin solido kutsakor horien tratamendua ez du aintzat hartzen. Ikusten duzuenez, foso honen atzekaldean, han magalaren erdikalde hartan, zepak edo eskoriak tratatzeko azpiegitura beharko luke, eta proiektutik kendu egin zuten. Bigarren arrazoia, errauste plantan zaborra erre eta gero, sortzen den errauts toksikoaren tratamendurako azpiegiturak ez eraikitzea. Eta beraz, errauts kutsakorren tratamendua ere ez du aintzat hartzen. Foso honen iskinean, errauts toksikoak kutsakorrak tratatzeko azpiegiturak beharko luke, eta hori ere kendu egiten dute. Hirugarren arrazoia, errauste plantaren kota edo lur maila, altuera, alegia, baimendu baino 3 metro gorago jartzea. Aldaketa horrek sortzen dituen eragin berrien gaineko azterketarik ez egitea. Bata, inpaktu bisualari dagokiona, eta bestea, goragoko kota horretan aireratuko den kutsadura zen mailatakoa eta zabalkunde izango duen ez ikertzea. Gainera, proiektu egintzenean, hau da, guzti hau egiteko proiektu egintzenean, ikerketa geoteknikorik ez zuten egin. Guzti honek ez zuen ikerketa geoteknikorik izan. Baimendutako proiektuaren eta eraikin nahi denaren artean dauden diferentzia eta aldaketak hain dira funtsezkoak, egin nahi den egitasmoa ez dela baimendutako bera. Irregulartasun hauen ondorioz, errauste planta eraiki nahiko balitz ere, ezingo litzateke egin legea urratu gabe, legez kanpo jokatu gabe. Beraz, Zubietako errauste plantaren lizitazio modua eta ingurumen baldintzei soilik erreparatuta, lanak ez dira legezko, eta horren bestez, GHK-ak bertan bera utzi du lanen exekuzioa.